Orain, hasten ya. Empezamos. Club de Remo Mecos, Mondariz, Isabel. Zumaia la 4. Zumaia, Laugarren Kalea. Zumaia, calle 4. Ibaica, Jamones Mancín. Ibaica la 2. Ibaica, Jamones Mancín, Bigarren Kalea. Ibaica, Jamones Mancín, calle 2. San Juan y Iberdrola. Mecos la 1. Club de Remo Mecos, Mondariz, Leningo, Kalea. Club de Remo Mondariz, Mecos, Mondariz, calle 1. Zumaia, Saren, Jatetxea, Itziar. Pasai Donibane la 3. San Juan y Iberdrola, Hirugarren Kalea. San Juan y Iberdrola, calle 3. ¿Dónde está? Iruña.
Magnífica en este ejercicio domingo de la bandera de la contra. Segundu uste esan diguela, eta bueno, bastanteko aldia da, baina hala ere ezin da konfiau, eta urren gaztian gaurko estropa bat bezala itera. Aurrenengo luzia mintzat, Ibaika batzutan aurrian, Ziabogan ere parea indezue, ez da egit, bildurtu zaten edo? Hasieran pixka bat ansiedadiakin bezala batea, baina jakin dugu buelta ematen, eta konfiantzakin. Bakiu bukaeran bastante goto ite dola, eta patxara horrekin, eta behintzat buru ekidu, eta buelta ematen jakin dugu. Horo bainanen... Hau ikustu zuta, ja, hendik tan nervioso jatzea ezin siniztu. Dana horrein azkar pasatzea, ezin siniztu. Bai, bueno, 11 segundu uste dara izkiula. Nahiko altxorra gau hori hor jaso, eta kudeatzen jokin barko dugu. Hankak lurrian, makila bakau, trapua falta baino, rematatzen. Datorren iganean zerotik hasi, eta berriro txikitzea. Kontxan beti estropetan nerbile puntu hori, eta beti salian, baina gero burua badakaula ustez, ekipua hankak lurrian dazkau, eta ekipua oso ondo dago, buruak inbadakigu noiz inberdan, da egin dugu. Nahi bai, bihar izatia, bigarren igandia, guain azte osua emarko dugu zai, eta kriston posa, hola herria ikustia, eta urrengo jaian gehiago animatze baina, asko ditu. Bueno, juteko bila eta babes gehiago zitzion. Hori degetzea eguna gustatzen. Ikusi dek baita lehenengo luzian horregatik atzeotik ibili gaiala baita eta gerra eman zigutekela. Nik usteak kanpoa juteko hobia ditu ala. Barroko bila. Bila hori dituela. Baina gero barroako ez zuen txarra, laua. Eta hor aprobetxatu dut, hau nauztea junga dituk eta... Iso, bigarren luzia izu hori egin dezue. Nahiko parekauta sartu zate Ziabogan, baina bigarrenian 11 segundu, zai? Bai, erten gaitu Ziaboga eman da aurrenengo latua hartzea jun, eta hor buskatzea, hor estopa buskatzea. Eta hala izan dek. Eta parian sartu arte, segunduak erreazio dituk, eta... Nik ustea estopa bolo egin dugu. Zadentzuen eskak, hasieran ansiede punto batekin ataiala, baina ez duela nerbiluago galdu horrela... Ez, nik uste dira templiak indiola, arraunketatik handiz gehitu gatea, horri biltze gaitu 30-30 baladatan, arraunketa mantendu indio, eta 2 segundure atzetik un gaitu, irure bai uste ja, baina balaret mantendu indio arraunketa, eta hor pixke-pixetik bat altzain gaituk, ikusi dune irure jarri pixe altzain dio, eta, bueno, ja hortik gana horretan ondo. Hankardia, ja, esatean bezala, libana zinu bezala, makila ja eskutan dakazue. Agit, hola... Bai, baina makilak imakarri ditu, komatzen, bile berdizkin makila eta trapua. Makila eta trapua, baina... Hortun, azte honetan lan egiten segi, eta... Konfiantzaik hartu gabe, ez? Konfiantzaik hartu gabe, eta gauza gondo egitea jaian, akatz bat iten baldin bade, gaina totzen eskik eta berriz erten berdi irabaztean.